Ni Rosarito nahi, 83 urte duzkat, eta ibilega hemen gauza asko egiten ikastolan. Zabaldu zebenien, baina oin dago zora garxa. Eta lehen guantzik. Bi ikutzien eukizeben Maria Vitoriak eta zabaldu zeben. Hotela Zanpare parian. Ez dakit lehenengo pisuan o bigarren nien zegoen, baina han ekintzien guriak antxekintzien lehenengo. 2 urte eta 3. Handi gero, ikastolia, hau ikastola sortu zen, kasinuan goizan. Kasinua da, Montzonen etxien parian berrixen jabe baoin, hor zegoen kasinua. Eta behian, horrekin zien ikastolia, egon zen ikastolia, beste grupo batekin zen, eta gero danak unidu eta hon etorri ziren. Bisa juntuta, hemen mordua ekin ziren. Hemenen jabe, 3 guriak. Hemen semenaizua frailena zegoen da joan zienien haukel dituzan, ja denpora askuan zebe barik, da gero ikastolia. Guk garbitu, dana, ideltzeruak eta pasau zienien lurrak dana garbitu gintzen danak. Hemen lan asko gontzan. Handra mordu etortze zen. Eta gizonape bai, gizonape asko gehin zeben lana. Hau arreglatzen da, preparatzen da. Ikastolia lehenengoan puskat zer ez da, ikastolia da euskera ez dakizera. Eta guk lehenengotik, egizan esatzen, bai, iketzen mozu euskeraz, erderaz eme ikizeko zu. Bueno, aneotak, sarrena, etotzen bazkaltzera eta bestien nunzanipez, kaniketan, beste bere moduko batzuk egin txemena izuen zulua zegoa zen. Erek oso rekuerdo hona duke ikastolakoak. Ikastolako laguna die dana kuadrilakoak. Ikastolia ez dauka lehenguan itxureipez. Unikoan lehengu akordatzen jatanan telefonikian onduan daun pusketia. Haurexe da, baina bestela, bueno, da, zora garri.